Bizikleta bat izateak ez zaitu txirrindulari bihurtzen. Eta ez duzu zertan profesionala izan benetako txirrindularia izateko. Edo zeinek izan dezake bizikleta bat kulotaren azpian. Baina denek ez dute txirrindularitza azalaren azpian erabaten. Sufritzen ari etzarelako sufritzen baduzu. Txirrindularitza azalaren azpian daramazu. Lagunak ikusteko bilerak egongelan egin beharrean, 10 zentimetroko zela baten gainean egiten badituzu. Txirrindularitza azalaren azpian daramazu. Ero hartzen zarenea, zaurietan baino gehiago zure bizikletan pentsatzen altxatzen bazara, txirrindularitza azalaren azpian daramazu. Minutu bat bizitzeko, 8 ordu itxaron badituzu. Transmititzen badizu, eta transmititzen baduzu. Atzealdetik hasi bazinen eta orain, aurrera jarraitzen laguntzen badizu. Bizikleta bat eskatu, eta bizitzeko modu bat oparitu bazizuten, txirrindularitza azalaren azpian daramazu. Gua, nia baino urrunago heltzen dela irakatsi badizu. Aterako zarenean ekaitza badago, euritako jantzi bat jarri eta ala ere ateratzen bazara. Txirrindularitza azalaren azpian daramazu. Txanoa, maiota, kulota, kanpoan eramaten da txirrindulari baten itxura ematen dizun guztia. Baina benetako txirrindulari egiten zaituena. Barnean eraman daiteke soilik.